ari zara, beste modu batean. Beti, kontekstu batean egin zen duela behogeita hamar urte aldizkari eta mugimenduaren sortzea, eta ja, berdi unen karietara, garaia etorri da, behar sortze, behar partitze berezi hau egitera, garai du, enbataren aberastea, bode batean, ba, ginuen ja, Euskarri bat idatziaren bidezoa egiten zena, hainbat kioskoetan eta ahbide duen etxeetan, eta hori indarra amaiteko, erabaki izan da, baliatzerat bezogita margarren urte urteraren ospaketa, web gunean indartsuki sartzeko. Horrein arte bat ginoen artxibat egitxo bat, eta da egurtzada hartu da, ba, parte dinamikago egitera, eta hortan gira, hau aurkeztu dizuegu, beraz, zelen tresna berri hori, enbata berastuko gara. Egokituz beraz, ez? Egokituz eta indarra handituz, ez nahi baita bai idatziko kronikalariak eta horukango ditugu, baina luma berriak sagarazi zortan, gogoetak berriak sagaraziz eta antolatuz, ba, bai, ulertu sail batean, eta hori ulertzeko, dosier edo txosten bereziak egiteko, berde moran ere iritzi ezberdinak hartzeko, eta kontrastatzeko, eta hortako atal berizi bat eginez, ez da bai da atala. Eta hortan erakusiz, ba, hori batak bestearekin elkarrizketatuz, eta molde eta tresna berezi horiekin, lortzen aldera, ba, egitaren eta abertzale munduaren gogota ba, aberastera, aintzigaraztera, eta hori, egon duten bezala, batak begoita magurtean ditu, eta ea ba, egokitzen den tresna hori, datorren begoita magurtetan ere, ba, abertzale proiektua ere aberasteko. Garrantzitsua ere, aipatuzuna ez, artxiboa, artxibotegia pixka baita dela, ez berroita mar, azken berroita mar urtetako, baina behintzat bai azken urtetako ba, idatziak hor hartzen direla. Ba, beti denik zanda, hainbat militanteren lana kronikera egitera, bakotsak bere arlotik, bere berriak emaitera, partekatzera besteekin, eta orai den abantaina da horiek gune berezi batean atxemaiten aldituzula. Egan nahi badu, ba, zuk laborantza nahi baduzu erakutu, laborantzari buruz edo, AHT-ari buruz edo, hizkuntzari buruz edo, beste euskalduntzariko arlo bat gai bat buruz nahi baduzu zerbait jakin, ezartzen duzu hitza ikerkunean eta horrek emaiten dizkizu zonbat artikulu atera diren horri buruz, nok egin dituen, eta klikatu, eta ja, xehetasuna baituzu. Eta horrek lagunduko baitu, ba, edo zen egitar hasteko lagunduko du, ba, berak ere itzia dantzen, eta bere borgoietak, edo bere eztabaidetan parte hartzeko gaitasunak ere hobetzen. Itxasuna, ametsa, zailusek egin zuen gogoeta berezi bat euskararen dukiaren inguruan, zer diozu hortaz? Bai, ez da dudarik hor behar dugula ikasi, tresna guzti horietan euskararen biziarazten eta gainditzen, ba, izaiten aldiren idatziaren mugak edo publiko zabal bati unkitu behar den momentuan ze hizkuntza hautatu behar den eta dena, ba, enbatak azken hamar urteetan indarra egin du euskararen tokia segurtatzeko, sarritzatik at txostenetan eta agertzen zen poliki-poliki, eta orai webgunean ere beti espiritu horrekin da. Anistasuna bai kronikalarietan da dena, baina hizkuntza anistasuna eta euskararen sustatze hori argiago izan dadin, eta lehen impresoetan hori ba, agertuko da, eta hori indartuz goaz, ez da duenik, ametxek lehan duenarekin, eta egin duen diagnostikoakin partak izan dugula, eta behar dugula euskararen eta horok bere eguneroko tasunean, euskararen albizen osoki erabiltzeko tresna guztiak eta bide guztiak erabili, eta erabiltzen dituen tresna guztiak ere indartu eta enbata hortan dabil. Ados. Zalbai.